Bai, pixka da aurtengo dinamika, bi partidu hasita gero ezin du ratxa on bat hartu, bueno, aste honetan ikusi hori bete dela, partidu txarra egin genuen, argi dau, da ez du batea puntu hori, bueno, egin berri du, hor behian gauz, beko posturetan gertu, bueno, Granadako partiduan, lehen bailan etortxea ja, zaitxiak gogo asko, bueno, jolasteko da 3 puntuak, lortzeko da gauza honak itxeko, ez? Bai, argi da, solako pare batera jutia galduta gero, bueno, gehiago joditzen da, baina Holanda goza, ez? Holanda lau liga, bueno, entrenago asko inbiou, ritmo hona hartu, ikusi agertze gauzein duen txarto honak, Granada etortxean, partido borobia egin, da 3 puntuak etxean geratzeko. Hombre, oso positibo hartu ez gero hori da, beko betik bakarrik Granada puntua da bela, da deporrik irasi da bela, baina, bueno, guk ez gara hortan fija behar, gu fija behar gara gurean, urrengo partidu erabazi, zelako garrantzia dakan Granadako partiduak, da hortan bakarrik egon behar gara pentsatzen. Hori beti dago ez, baina guk lehen zauten moduan pentsatzen gaiz urrengo partidua jolastia, 3 puntuak etxean geratzea gaina Granada gure onduan dago, sailkapenan da baki dugu partidu hori erabazita, bueno, pixkatu beton garela.